Duela hogei urte hasi ginen elkartzen, informatzen, mugitzen, eta oraindik ere hemen dihardugu. Sinestarazi nahi digute, HTaren obrak eginak daudela eta jada ez dagoela ez honi aurre egiterik, ez dagoela zer borrokatu. Baina begia zorroztuz gero ikusi dezakegu zati handi badela oraindik egiteke dagoena. Gure esku dago, zentzugabekeria hau geratzeko sasoiz gabiltza. Inork ez dela esan borroka hau galdua denik. Begira zenbat eta zenbat jende elkartu garen gaurkoan ere, hemen Atxondon, duintasunez gure lurra, gure herria, gure bailara defendatzeko gogoz gaudela esateko. Landa ere buko herriak eta bertako bizimodua apurtzea eta jendea metropolietan elkartzea da beraien eredua. Espazio berdean murriztu, erritmo harineko bizitzak, kontsumo oinarri, azaleko harremanak bultzatuz. Zementoaren gainean zementoa, eraiki, eraiki eta eraiki, zentzugabeko azpiegitura faraoniko ugari han eta hemen. Supersurra, erraustegia, arostegiko proiektua. Gure aztarna ekologikoa txikitzeko momentua da, ez are gehiago handitzekoa. Urrengo belaunaldienganako elkartasun santzurik ez hauek. Kontsumoan oinarritu nahi dituzte jendearen bizitzak. Behar ez ditugun hainbat eta hainbat gauzen menpeko egin, isolatu eta bakartu, naturatik eta komunitatetik deskonektarazi. Eredu horrek ez digu balio, bizitza da erdian jarri nahi duguna. Eta hau posible egingo daben eredua nahi dugu sortu eta elkarbanatu. Bizitza erdian, amalurra erdian. Bizitzeko eta harremantzeko beste eredu baten alde egin nahi dugu. Osasuntzuagoa delako, errespetuzkoagoa delako, gozagarriagoa delako, eta posible delako. Eta jarraituko dugu. Abiadura handiz nahi gaituzten ora ezean, baina dagoeneko nahikoa zare gabiltza eraikitzen bizitzak eusteko, bizitzak bizitzeko eta bizitzaren alde egiteko. Bakoitzak bere erara, bakoitzak bere moduan, jarraitu dezagun sortzen eta euntzen, jarraitu dezagun ilusioz bailara hau eraikitzen. Nora ezeko abiadurak elmugatinkorik ez. Guk nahiago patxada. Badaukagu gogue, gaitasune eta ingerra. Bizi gai dugulako!
Otsa.info.